zinen oindala lau bat urte duzte, lau urte ingurun. Da izen zan, ba, ziero kasualia dira. Hasi ginen Amaia eta ni bertxixo batzuk jotzen, kurtso bukarako kontzierto baten dirutatzeo viajea juteko eta hola. Eta, ba, bueno, guzta intzigu nola, da Xabi izan genitxo nahi animak baltzan, sartzea, hone baietz izan zun, da hortxea izan. Onaino aiatzena, ba, bueno, ba, sin más, bai, bai, bueno. Aziran, geure hartin tratu gaukenun, zaiz, emozala. Kontzierto bat bakarrik da jazta. Baina gero azkenin, gero agexo guztau zigun, da... Da, gero ia bero sartu zen, da urgentxe da. Gero nire lan abizu ziren, gaxe ikure bakarri zeudela, eta beste zozen ez zeudela ite, ba, pixket hori kontzierto altzuk eman da zea, beran ima guan nintzen. Beste gitarra bat ondo emozala, hau zen sartu nintzen, ba... Eta, indala paratute, hori da. Bai, bo, azkenen zaiz entzat, grabatzeko erie, bueno, hau ibilizin grabatzen, Tomas Xabi eta beste laun batekin, eta... Etxinen dugu, zo, izan zen. Batezek geu geugitzeo zehose, geure musikia itzeko aukera bat, orla. Da jendi gatu zaxen bat, esker? Azira bat, da, hortxe lokalin graute eta hola, eta ba, ikusta bero ginen, momentu hartan mintzen. Hori da. Oina juten bat zuten lotzau ilea, baina baina. Lotzau ez, lotzau ez, baina. Beste nata nire gina. Bueno, hori letra eta... Ik espigo, hori zer da, baina. Musia ditzo, baina. Ba, kontau, ez da, itanetik ez dugu eken ezer gai zehatz bat, bila, izate bat, talde batek, ba, ez da, honi buruz itzetxe dugu, rollo politikue, rollo pastela die, oza, ez da, intentatzeu pixket, jauri pasauteo gauzek eta kontatzi dugula, da, beti izate bat, letra egite dugu, danen artin itzetxe dugu, hau, ondo, besti ezea, eta mila buelta eman, da, azkenin, kontau, ba, hori, geuri pasauteo gauzek, gexen bat, geure, esperientzisek, o... Musikia pobroka esango dudala gutxora era eta ba hoxe lehen nuko Tomasa ekartxeku behan riff batzukola etxin egituna daula da gero ba, bueno, maia da ni sartze dugu base ritmikoa gutxora era da gero bero ba, akustiko sartxeku ritmiku egin da bueno, buelta batzuk emateizko ba, pixkenaka hoxe formi hartze dute erantut hola xe. No, lehenengo kantu ez ziren Tomasek beak egindeko kantu batzuk eta nahizuna hori. Beste lagun batzukin batea, aber nola sonauko zuen bere musika horrek eta orduan, ba, bueno. Alde hortatik pixketan lau da, ba, iruro, oza, lauro egindeko kantu bilako, bitako nabontakuk eta orduan, ba, lauron esperientzisek, lauron musika guztuek nahaztute, eta orduan, ba, hori huel daia, lau da, ez? Bai, bai. Ba, esperientzia oso ona. Bueno, gutxi gora era daukenun pentsaute taldin, ba hori, diskoa ta aurretik nahi genuen ba kantona to digo aurrapena bezala, bueno, mulaitea disko herrixa ta gertzula ta horiana, da honez euskeen ba hori pare ba lagun, ba holako gauzetan da biltzeienak eta da hori hasi komentatu ginon bizket, ba hori bideoklipa ditugu asmo genula ta sea. Eta hori bai etzaman ziuen eta ba egun baten holaxe ga honetan hartu nuen bat. Batzuk horrein, da, hausia, juginen, goizin-goizo bastartxoa, da, kantue berrotan behar mila aldiz jo, ta jo, eta, hausia, gero atxaldin beste plano batzu hartu inu zen, da, egun baten, trago genuen gutxura era, gero bestean aditaji eta hasi egin txeben, da, hausia, ba, diskoa eta horretik, kontzertu horren aurretik, ba, nahi genuen, ba, hori, jendie, ba, kanto bat, ba, are jakin dejuti kontzertua, bueno, txedik uste ozertzat horren nola, da, hausia, oso guztua da, bideoklip egin, da, Mabietako busean. Ba, iso esan, izen zen, kontzertu joer genuen ja, kontzertu preparaute gaukenun datana. Aurreko. Da, aurreko egunetan eginen iruro kartela eken.
da izena falta, eh? Ize jarri gozo, hola, akustiko eta zea, batean hartzen zuen hor Moonlight, da, venga, Moonlight melodi izan aziran. Ja, Moonlight baina hori. Izen zan hor dira, bost minutuko kontu ez, eh? Premeditaz joi, beha. Izena falta, eh? Au, bale, venga, aurra. Ni bai. Momentu honetan beste izen bajarri hori. Zein ez da gehiago beste malo. Ba, bueno, pintxopoti nahi enola, osteun baten, da, hoxe, eh? Hanfrekin honitzen, da, esan txin, ba, hori. Los chicos del maiz atorrela da zea, da, hoxe, teronero, ba, da, ber, ba, hori, gu animauko algein jotzea da zea, da, hoxe, abez, esan ginen, da, da, horre. Gogukin, hola, eskoin jotzeko, herriko plazan behin ezte duko bat, eh? Da, hoxe, zea horrekin, hola, da, hoxe. Ez... Ez, prezisoik ez da gogu, ez? Olako taldea hundi baten aurrin jotzia, guretzat hundixe ikusten taldea baten aurretik jotzia, da betire ondo etortza, ez? Talde hori ikustea etortzen jendie, ba bueno. Orduan gurean are jende gehiago. Hori da. Zene gaina geuri defenditzea gure kontzertu da, ero bestie beste gauzoa da. Hori da. Zaku geure lan ondo txali madu, prezisio hori berez, ez da gogu. Gaina, jende jatorra izatea normalin, da behas egin daute zea itzetxele nuko afaltzen da zea, da, maiz atzen nien lagun hartin bezala eratzea, ozera ez du ematen asek hau edin lagun hartin eratzea atzen nien. Horri buelti ma, merdi xau. Zerretxe azte izatea, baina beste askurtin maian barri, iruditzen zaten mindik kanpo agundere, eta gato ez duzautzea guinen kontzertat ikustea da nahiz da kristo amintik harri ez jendi ez da... Baina asko jo bereziki, ez? Baina bereziki da, ez da ez da kristo jendea animozu da lau Euskal Herri honetan. Bai, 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 hori egin. Bueno, baita esan, etxeko gizien da, entzik geure launek jungo egela da horrek... Baina, batzu gara. Entuzi, ez mola da hori ere bentire, ez izatea. Ustez, asko alda guztaiken kontzertu behau, azkenin geuk ensaiotan eke deuna, ba, ez dena iso gainin eke deuta jazta, publiko aldatzea, baina berez geuk eke deuna iguela da. Ja, gero haitxe iguel diferentia, ba, iguel, zan hauzten jo jotzea zu jendie kontzertu ikustea etortzea bezo, da, antzen herriko festa batzutan eke bazu, ba, jendie pasaran, pasatzea iguel parea kanti guztetu junitea, baina, generalin, bai, danete gotea, bai. Ba, ez da, kontzertu bat aukeratzea gotan, Zuendala pareaturte porukalego festatan eman genuna. Zentzan simplie, zena zo txiki bat, montaje betzan kistona, baina kristo amintiz sortu zen bat batea, zoden zarrak, gazti, hori zenin bere xarmi ematez izan, jende... Diferente, daneti, pixket. Ez beti gula gaztik, launek ez daneti zoen zarrak. Da, jendia animaute da, kalie, kultura txaupeti intzan da. Ona, ona, ez intzan. Musikikin segiu, betira, ez? Bai, bai. Ni usted? Bai, bueno, da, hoxe, bagutxe behan bidea hartu gau, da, bueno, ni gu parea proiektuola bauzke dut, da, hoxe, ba, musikikin gu entzat, ni neu entzat pertsonalki, musikikin segiu, segurin ez, iartez, da, seguru bain. Da, hoxe, da, musikikin segiu, da... Bai, musikikin segiu, da, no, bai, nure era, lasai, lasai, ez, atzen talde bat eukitzin prezizio hori gabe, eh? Musiki egin zuen ez zulako hau la, baina bai, atzeni musikan da nozio gure utretzatzen. Ado bat egin gure estetik. Hori ez da hola, atzegia. Beste nata nire gina Iartzunaren atzoa. Normalin kriston desastria hola kontzertotan da, aiatzeko ordun tokire kriston desastria. Bixo, bero hanik kotxe emate duna geha, da beti itxure biltzea, beha, i aurretik, ez da itxe, da bain Eiberren joer genuen, Eiberren ez da hola, urruti ezatean, da galdu inde, Eiberren nuntze honta hernie, ez gene isen. Sepialdi zer mureko ginen. Zan berra da, muti gertz, ikustela aurretik, eh? Bai, bai, geroko aia guinen, Elena. Aia guinen. Ba, hori, guzen, gu aurretik da, haue gotzein ziuen, atzeo kotxetik, eta, i, zea guzela, ermure guzela da,
gero nun batena, gero ginen industria baten bezala, enpresa baten hola. Korte inglesetik egen hor ermure bidik. Da, ala maten de, bueno, beste aldeti dugu, zetxe jazera, bai bai, da, venga, segitzu aurretia. Babatea, ni atzetik jarri nintzen, da, beiro aurretik. Da, babatea ikuste, kotxe mordu gurean hola da, bozini jotzen da. Zostia, direkzion kontrara nien genitu, baina, ez da izeman. Frentin biko txani petetune, zozen gizkai gaitu. Gusto aia bat, zupa jute, ozizkuna. Zerta izate hola, zizkia, hemen gu galdute gabe da, ba, atzenin. Bela, xe bialdu indume, aurtik engora okunda ez dezze, aia bain gara hon bat. Lauri, eiberren, ba, pentsa, ezkerra, kanpoa oazko zizte ujo. Ba, ezke, bakoitze bere gauzi dauke, ez? Batzuten kriston afai hona egotea, bestetan egotea ambientie, sonidu, da? Bai. Zaten zu, estena soa jotzeko gola? Mata daiz, ni mata daiz. Bai, mata. Estena soa aukeratzeotan mata gola. Baitu. Doipa. Hor joan un lehenengo kontzertu da, bitakorarean presentau genuen. Zara, maketide, bai. Etxin egoti bezala, xe. Osa, nola tratatzea joen da, orokorrin talde danai nola tratatzea den. Bai. Isto altxorra du, askotu. Bai, bai. Kampun asko ezatza, baina... Bai, txarna, emengu beste dela. Hori da. Baina, bai, ni zein dugu la jendikin da, kampun ezatza. Uno, bintzu egin, bitakora. We'll be right back.